Kaixo, Erriberako Argia ikastolako ikasleak gara, eta azalduko datzugu guretzat zipotero eguna nolakoa den. Jai honetan janzkera berezia daukagu. Buruan, zapi kuadrodun bat jartzen dugu. Gero, maskara batzuk margotzen ditugu ikastolan eta jaian jartzen ditugu. Gero, alkandora koloretsua jartzen ditugu, praka zuriak eta gero, makil bat eraman dugu kriseiluekin eta koloreekin. Festa hau ikastolarako oso garrantzitsua da, eta tutera mailan ere bai oso garrantzitsua da, txikitatik izan dugun festa bat delako. Gogoratzen zarete txikitaz nola bizitzen genuen zipotero eguna? Bai, niri gustatzen zitzaidan maskara kiroltxoarekin egitea, ze azkenean zikintze genituen eskuak eta ondo pasatzen genuen, ze ziren gure lehenengo egunak teknobela. Gogoratzen naiz txikiak ginenean DBH laukoak nori izango zen kapirotea asmatzen saiatzen ginen. Egun oso zoriontsuak zen, baina gainera ikustea DBH laukoak ikastola oso animatzen eta beraiek oso alai, transmititzen zuten poza hori eta orduan egun oso polita zen ikastolan. Poza. Jaia. Gurea. Koloreak. Nortasuna. Kultura. Kapirotea. Paregabea. Dantza! Ni goizean txikiekin kapirotera izango naiz. Ni aterako naiz azkeneko patioan, jan eta gero, denekin. Eta ni ikastola oso ateratzen denean hasieran. Eta oso harro gaude ze izango da lehenengo aldia 3 kapirote egungo direla. Oso pozik ze azken urtea denez eta izan alda urte bakarra tokatu zaiguna, orduan 3 nahi genuenez, oso ondo moldatu gara 3ak izateko.